Con los salarios que tenemos estamos bastante precarios. Prekarietatea handian bizi gara. Soldata horrekin ez da erreza. Egungo gutxieneko soldatagaz ezinezkoa delako Euskal Herrian bizi irautea. Lan egiteak ezin duelako prekarietatearen eta pobreziaren sinonimo izan. Gure lan baldintzak besteen esku uzten ditugun bakoitzean galtzen irtetzen gara. Inor ezabolako aukeratu diet, alokairu ordaintzaren eta jatean hartzien. Lan eta bizi baldintzei buruz herritarrok ere badugulako zerresana, eta Madrilen ez, Euskal Herrian erabaki nahi dugulako. Politika instituzionalaren mugak agerian usteko, justizia kontua delako. Fasismoari aurre egiteko. Hemen lan egin, hemen erabaki. El 17 de marzo, huelga general. Beti bezala, beti aukeratzen dute goian dauzenak eta herriari inoiz ez digutela kasurik egiten eta inoiz ez dute moten hitza herriari. Egunero zuretzako ez heltzea, janari ez eukitzea mahai gainean ez dakizulako aiera bukatzerakoan helduko zaren. Hori bebai zuk antzietatea euki dezakezu eta nire sektorean ikusten da. Zalantzan badauz, irtetzelakoan, gaur kenduko digute soldata, baina izango da zeozer lortzeko. Martxoaren 17an milaka langileen bizitzak hobetzeko gelditu ezagun dena. Gora greba orokorra, gora Euskal Herria solidarioa.